Salatu behar dugu berriz ere egun hauetan Gazan eta Zizgordanian erabiltzen ari dela gosea gerra arma bezala. Eta hori benetan oso salagarria da eta oso arriskutsua berriz ere. Bai, eta gaurko manifa eskainiko diogu preso politiko palestinarrei eta baita ere Europan egiten ari diren mozketak eta espetxeratzeak kazetariekin, bai? Eta espetxean badaude zenbait europeak, inglesak eta besteren batzuk. Eta hori, gaur George Abdallah Ibrahim izango dugu gogoan, 40 urte baino gehiago daramazkielako preso Frantziako espetxeetan, atera behar zuen aspalditik eta lehengo astean ere bazuen eguna ateratzeko, baina berriro luzatu diote espetxealdia ekaina arte. Orduan, bere egoera eta baita preso politiko palestinar guztien egoerari buruz ere salatu nahi dugu.